Lorentza Saraguetaren azken abentura ezagutuko dugu. Gatibu taldearen egunero bideoklipa egin baitu marrazki eta lan zoragarriak sortu ditu. Arratsaldeon eta Ezpeletako Berterrex gozotegira joan gara gaur lan eta lan. Ari dira, baina pozik izan ere departamentuko errege bizkotxa onenaren saria eskuratu dute eta 3. geratu dira eskualdean ere. Ezpeletako Berterrex okindegian 100 errege opil eta bizkotxa saldu dituzte azken asteetan, baina gaur izango da lan gehieneko eguna. Horrela izaten da urtero eta ongi daki Bruno Berterrexek, berak 16 urte zituenetik darama eta bertan lanean. Gareta da pasta bat egiten dugu uraikin, irina, sukria eta gatza pixkat, gero ematen dugu gurina, eta gero ematen dugu krema almendrarekin, eta bertzia da pasta brioche, irina, bada sukria, gatza, gurina, arroltzia, eta gero ematen dugu gastatzeko, gustatzeko lilandia, zitroina eta joma. Baina okindegi hau bereziki ezaguna da batengatik. Nahiko antzekoa da, baina hala ere esaten aldugu erregeko bizkotxa gehiago saltzen dugula. Hemen fama ona duelako ere bai. Egiten dugu 100 inguruan, 3 horren emaiten aldugu. Errege beste ekin hainiz egiten dugu, egu berriko erdia egiten dugu. Eta ez da inolako kasualitatea. 2018an jada Ipar Euskal Herriko bizkotxo onenaren saria irabazi zuten. Eta urten berriro ere lortu dute. Eta hori gutxi balitz, Akitania Berri osoan ere 3. postua lortu dute. Egun hauetan bai, etortzen dira ohiturako bezeroak, ezagutzen dutenak, baina ikusten ditugu ere berriak etortzen direnak gehiago, eta esaten dute bai, entzun dugu irratian, irabazi duzuela, probatu nahi dugu orain, eta bai, sentitzen dugu. Eta hala ere ikusten dugu aste hauetan, egunero batzu etortzen direla, bai, batzu gormantak dira, eta ere bai, eskaintzen dituzte, lagunei edo familiari eskaintzen da asko, eta bai. Gaurko eromena eta gero oraindik urtarrila amaiera arte jarraituko dute bai errege opila baita bizkotxak ere egiten. Gatiburen bideoklip berria ikusita, haunitzek pentsa lezakete talde haundi bat dagoela atzean. Baina ez, pertsona bakarra dago eta guk arekin solasteko aukera izan dugu. Hau da abentura polita, Gatibu taldeak izagutu nuen hemen Baionan, 2016an, etorri ziren haien diska orkestera eta diska zen aske maite, aske bizi. Ni jaz bukatu nuen lana eta formakuntza bat hasi nuen komunikazioa lantzeko. Eta hor izan dituen 4 eguneko formakuntza txiki bat bideoa montaketa ikasteko. Eta sortu nuen bideo bat, 30 segundukoa, eta inspirazioa etorri zait hor haien azken lanaz. Zen musikak salbatuko gaitu diska. Bidali diot bideotxo hori, gustatu zaio, eta galdegin didate, zergatik ez egin gure bideoklip oso bat. Hau izan zen niretzat sekulako opari bat, sekulako proposamen bat. Ez nuen sekulan horakorik egin, berria den, niretzat izan zen eksperientzia oso berria. Sekulako ahera izan zuen, sekulako mezuak jaso ditugu, eskertzen ditu diendeak, justuki.
Egunero kantua entzuten marin badugu, behar ba, kantu pixkat melankolikoa da, pixkat tristea, baina niri oso kontrarioa piztu dit. Kantua hori entzunez, 1000 aldiz entzun dut, aldi oroz, irudi oso koloretsuak, oso baikorak, oso alaiak etorri zaizkit burura. Kusiko duzue marrazki guziak oso koloretsuak dira. Bideoklipan noski Gatibu taldeko kideak ageri dira, baina protagonista bertze bat da. Bideo txiki hori sortu izan nuerarik hartu nuen azken diskan agertzen den art txuri txiki hori. Eta errainen nire buruari, zergatik ez egin, justuki, zergatik ez hartu art txiki hori, marraztu eta animatu. Beraz, hor ezagutu nuen stop motion teknika. Erabili izan dudana hor egunero bideokliparako. Eta stop motion teknika hori oso berezia da. Hartzen duzue hor badut elementu bat, adibidez hor gure artz txikia, hemen agertzen dena. Hartzen duzue elementua, hor argazki bat ateratzen duzue. Aurreratzen duzue artza, beste argazki bat. Aurreratzen duzue, beste argazki bat. Eta gero, argazki guzi horiek lotzen dituzue, eta bukaeran animazioa sortzen da. Baina orduan, zenbat argazki behar izan dira bideoklipa sortzeko. Orokorra ez dut kontatu, mainan badakit adibide bat, 3 segunduko sekuentzia bat sortzeko behar dira kasik 200 argazki. Datu hori kontuan hartuta, kalkulagailua atera dugu zenbaki hori ezagutzeko. Egunero kantuaren bideoak 4 minutuko iraupena du, beraz, 16.000 argazkiz osatuta dago. Haunitzentzat lan gogaikarria izango zenaren aurrean, Lorentzak bertze ikuspuntu bat du. Niretzat izan da sekulako plazera, oartu niz, benetan, denbora pasatzea, bakarrik zure borbulian, gustatu zait asko. Beraz, espero dut amaitza hor ikusten dira, maitasuna asko eman dut, hori sortzeko, pasioa asko. Eta jendeak bideoan utzitako iruzkinak irakurrita argi dago gustatu zaiela emaitza. Erantzun horietatik gainera bertze proiektu bat sortu da. Mezu pira bat jaso ditugu, baita ere argazkiak, eta argazki honetan agertzen ziren askotan aurrak, arro batzuk, telebistaren aurrean edo ordenagailuen aurrean bideoklipa ikusiz. Eta hor izan dut ideia, zergatik ez egin, koloreztatzeko album txiki bat. Piskat kolore gehiago emaiteko zure egunei. Beraz hau sortu izan da. Barnean badira 10 marrazki eta marrazki guzi horiek agertzen dira bideoklipan. Bideoklipak lortutako arrakastaren ostean etorkizuneko proiektuak zeintzuk diren jakin nahi izan dugu. Ate berri bat iriki da, eta espero dut hor beste proiektu batzuk ditut buruan, idei pira bat ditut buruan. Orain gero ikusiko nora ateratuko den, mainan sormena prozesua ez nuen ezagutzen, eta hor deskobritu dut zer zen. Baina nik uste pasioa ematen bali baduzu gauzetan, eta baikorra bazira eta motivazioa asko jaso dut ere Gatibu taldearen partez, hori egan behar da ere, eta hor gauzak sortzen dira. Nik uste gauzak sortzen alditugu denak eta hola egin. Eta horrelaxe Gatiburen egunero abestiarekin eta Lorentzaren marrazki zoragarriekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar